Bueno, oraintxe bertan atera berriak era batzar nagusitik eta oso nabarmena izan da bertan zegoen giro ona, jendea gogotsu, jendea anitza eta bueno, euren helburua den Euskal Unibertsitatearen alde ibiltzen jarraitzeko gogoarekin hori da ikusi dudana eta orduan nire asmoa da txalupa horretara igotzea ze dagoen bezala vibrazioak oso onak dira. Bueno, azkenean nire ibilbidean egon dira fase desberdinak, eukin lehendabiziko kontaktua eukin nuen 80. hamarkadan Larraonan, eta bertan eman nuen nire lehendabiziko klasea, orduan hori daukat betirako gordeta bihotzean. Gero aritu naiz zuzenbidean, sailburu bezala ere, talde eragilean, azkenean egin ditut ekarpen mota desberdinak fase desberdinetan, nire momentu pertsonal eta profesionalaren arabera gehien bat, eta une honetan planteatu zidatenean euri egitea ekarpena zuzendari bezala, pentsatu nuen momentu egokia izan daitekela. Zin ekarpen, bueno, nik uste euri ekarpena egiteko lehendabizi egin behar dela eseri eta gogoetatu zer da nueu, ezta? Biziri dagoen zerbait da, eta zentzu horretan nik uste euren zutoinak eta funtzionatzeko modua oso ondo ikusten ditut, oso sano, orduan nator nolabait ondo funtzionatzen duen horretan ondo integratzera eta nire ekarpena, zuzendari dagokiona noski saiatuko nahi izalik eta hoberen egiten, ordezkaritza instituzionala eta kanpo harremanak, baina barrura begira, benetan ikusten dut oso funtzionamendu txukuna daukala eta horri eragin edo bultzada bat emateko asmoz. Zergatik da beharrezkoa? Beharrezkoa da 1200 bazkide eta lan asko eta ekarpen asko daudelako eta horrek erakusten du beharra dagoela eta hainbat jendek bizi duela proiektu ilusionagarri bezala zuzen ere Euskal Unibertsitatea sortzeko momentu honetan Euskal Herrian ez dago, ez da existitzen euskeraz pentsatzen duen, nahiz eta gero adierazi hizkuntza desberdinetan noski, baina euskera ardatza duen eta ikuspegi nazionala duen unibertsitaterik ez dago, eta orduan, helburua da hoxe lortzea. Bizirik dagoen proiektu ilusionagarri bat, eta ez bakarrik niretzat, hori da ikusten dudana kideengan, eta da ibiltzen ari den bizirik eta ibiltzen ari den erakunde bat, kide anitzez osatua, eta gailurrean Euskal Unibertsitatea daukana. Erronkak alor desberdinetan, uste dut goi institutoa, dagoeneko martxan dagoen institutoa indartu beharko litzatekela, eta une honetan ematen duen irakaskuntza masterraren titulaziotik haratago, erronka da goiri ematea izaera nolabait egonkor eta transbertsal bat, badaukagu egitasmo bat sortzeko ezagutzaren transferentziako laborategia dituko deguna, eta idea da pixka bat, oro har formakuntza euskeraz, online eta bizialdi osorako 3 ezaugarri horiek dituen formakuntzan etengabeko laborategi horretan saiatzea edozein jakintza arlo dela ere ikuspegi transversal horretatik ondo diseinatu, atondu eta garatzea ikasketa horiek, bai ueuk berak eta bai funtzionatzea ezaugarri horiek dituen irakaskuntzari ekin nahi dionarentzat aholkulari bezala. Eta hildo horretatik, une honetan goik ematen duen irakaskuntza masterra titulazio bakar horretaz haratago, goik berak titulazio gehiago ematea eta badaude batzuk horre agendan, ezta? Beste alde batetik, ikerketa arloan ere 2022an eduki genuen lehendabiziko aldiz aitorpena Eusko Jaurlaritzaren aldetik ikerketa sareko agente bezala, eta horrek hauspoa ematen digu lehendik ere egiten genuen ikerketarekin jarraitzeko. Horrexegatik sortuko dugu web barruan ikerketa batzordea, tentuz heltzeko gaiari bere osotasunean, lehenesteko ikerketa hildoak eta bar, eta gero baita ere daukagu guretzat harribitxia den ikergazte ekimena, zuzen ere gazteak ekartzeko ikerketara eta euskeraz leku desberdinetatik, unibertsitate desberdinetatik datosten gazteak, ezta?
Eta gero barrura begira, euren erronka bezala ikusten dut jarraitzea dagoeneko egiten ari den Euskal Komunitate Zientifiko hori trinkotzen eta saretzen, uste hori ezinbestekoa dela, munduko edozein puntan dagoen euskal zientzialari bat gure sarera barneratzea, uste sare horren eta beraren disiplinartekotasuna oso aberasgarria dela ere. Eta bueno, eta azkenik pozik gaude baita ere, duela oso gutxi berritu dugu gure web orria, eta hori da gure erakusleioa zer egiten dugun eta nor garen azaltzeko.